dagoen kanta nagusiak dinuen morun, ura bere bidean doa, mugarik ez diogu jarriko ure. Hormak eta erreziak ez ditugu maite, ez dugu beste inor mendean hartu nahi, baina gure etorkizunak geuk erabaki nahi dugu. Edi, adostek orduan batetik kontzertu gaziriz dantzan. Errixe, nazinoi, estatu, burukabetasune, independentzixi... Eta kontzertukin batea hainoa, bilurrak be, agertu. Hauxe da, leharki baiko gure eskudagok erabaki da ben galderi. Ego! Ata boligrafuk eta paperak, apunta biharra badakazue, itzakuk eta bestiuk eta... Eta eusera galderite. Naizu, euskal estatu burukabe bateko erritxarra izan? Amatxuri moteko, ze hobeto hainoa kantuk zer dinion ezautzi baino. Hauxera leartibaiko ertxerran lankidetza Endiako kanti eta bideoklipen. Musikita berbat Ruben Bernedo Natiz. Bateixi, Polin. Gitarri, Aitorriko. Basun, Julen Hernando. Ahotzetan, Nerea Sánchez, Goreti eta Ruben Bernedo. Dakoruk, Aiora Tia. Xabat Ituarte. Unai Gaiastegi. Jesus Mari Arriaga. Mirari Espilla. Ziara Larriñaga. Mara Urizarbarrena. Bego Zabalbe Azkoa. Leire Aramburu. Lorea Zulaika. Eider Buenaga. Maritxu Gabiola. Maren Basterretxea. Eta Maribi Ugarteburu. Eta bideoklipa montaje, Josu Arate Txorixek egin dau. Bueno, eta maitzeko eskerrak nahi zauzemon, Ibergrafik, Diseño Grafiko eta Komunikazio Enpresako lantaldiai. Musikorta musika estudizuai. Eta jota ikertako nauzisai. Beiko zinako lantaldiai eta bide lagun izan zatxu hauen dantanoi. Dano, gazbeharrezko. Gurea daitza eta erabakia. Parte hartu eta bozkatu.